Bai, ze xauk? Ja. Eus.aroa? Ja. Ta ze dopa hoi? Ja. Bueno, eu etorri eta hemen bixon artean buelta batzuk emungo txau, eta etako xuzeoze. Vale. Vale, ontsa arte. Venga, bai. Bilir bai. Baigo. Opa. Ze xauk? Hemen, no. Entxei, urratzuk arreien abakik, landalan. Bueno. Esto, gaixa rarua, Euskarua? Bai, egia esan ez da honena. Baina, bueno, goizan daukagu eta lantxikun bat egiten dugun. Gixok. A ver, zer sortengok? Hori da. Aroa. Zer dok aroa? Nik uste lehenik eta behin aroa zer den zehaztu behar dugula. Azkenien garbi dauna da, aro baten inguruan berbaiten baldin bagabit, zeo zerren bukaeria ondala, eta beste zeo zer erabat ezberdina datorrela, ez? Bai. Aro berri hau ezberdina da, globala da. Eta gaur egun askartasuna, teknologien aurrerapenak, komunikadeen indarra oso gauza baliotsuak dira, eta guk euskara bultzatzeko horietaz baliatu behar gara. Eta nik uste hori erakutsi behar dugula filmean. Ba bai, euk esangok. Nik esan doztaten lagundu ingostatela, euk esaten doken egingo xoanik. Ba, euskat pare bat ideia eta nik uste azge itezkela. Bai, bueno, euk esaten bok. Ba, nik pentsatu duana da hori, ez? Aro berrien erantzuna da euskara batu eta horrei buruz egitea. Zenean hori ikuste dute. Ez dakit, hortzen abilez pentsatzen ze irudi grafiko, ez dakit, ikusi, torri. Aro berri honetan, Siguru adibide jarrita askunde batera goiaz. Eta orduan, euskarak askunde horrei aurre egiteko euskara batua sortu zuen askuntza honen parte izateko eta aurrera joateko. Ja, egisa euskara batua biharrezkoa dela gara honetan, baina... Dudarik. Ja, sanguro ez dat. Aro berri horren norabidea jarraitu bizu danok. Hau da, ados gauz aro berri horrek eskaintzen dozkundanakin. Zio guk beste norabide bat sortu. Altura igolera jaien gara euskarak horre hongo da. Ez dakit oso zaila eta ez dakit oso ondo horrela izan daiteken, baina bakarrik geratuko gineteke. Bueno, agian gure bakardadean euskara salatuko zen. Ez dakit, zaila. Horrela... Bale, bizto. Orain hori, 2025 egun euskaraz hitz egiten inguruan erabaki dugu hitz egitea, ez? Orduan, erraza da. Azkenean idea Eta ze zan bixo bat? Ez, bari, funtsean hori, 2025 egun euskaraz hitz egitea dela euskaldun egiten gaituena, eta hori dela garrantzitsuena, ez? Txata guztatzen asko, askotan topiko igualera jotexu, Iruronda 75 egun euskeraz, bai, bale, lortuko Euskal Herri bat erabat euskalduna, danok euskera zingu, baina... Eta zer, horrekin zer? Ez du jarraiketan gure kontraesan igualakin. Ba, bueno, bai, baina euskaraz guntzat, ez? Nik uste euskaran aldian hizkuntzan pare beste gauza importante batzu badu zela, eta... Ondo gongo zala euskeraz hite Iruronda 75 eguna, baina... Antzeko gauzarreik?